Hau bizi bezala euskeraz badakidalako eta euskeraz jarduteko gaitasuna eta ulertzekoa ere badedalako eta uste dedalako ariketa honek lagunduko didala pixka bat nere burua ahalduntzen. Nere burua modu kontziente batean, eta horretik esaten dut ahalduntzea ere nere burua, behintzat belarri prest guztiekin, nire elkarrizketa guztiak euskeraz izan ditezen. Beste eremu batzutan ere saiatuko naiz euskerari eusten aldan heinean, baina behintzat belarri prestekin bai, uste dudalako beti euskaldunok eukitzen degula, nolabait ikusten genuen Amets Arzalluzen bideoa euskaraldiari buruz hitz egiten, zama handi bat, ardura handi bat, eta beti borroka bat, ezta? Ze puntutaraino segi behar diogun gure euskerari edo egokitu behar dugun euskaldunak ez diren pertsonak daudenean gure inguruan, gaztelerara pasa behar dugu. Orduan, nire helburua da behintzat belarri prestekin eta agian beste eremu batzutan ere, nire hizkuntza ohituran aldaketa eman eta euskerari eustea. Eta uste dut horrek ere aukera ematen diola eta ona dala, belarri prestek ere modu natural batetan gaitasuna eduki dezaketelako euskera gehiago entzun, beraiek gazteleraz nahi badute erantzun, eta hartara beraiek ere ikasbide bat edukiko dute denboran, beraz, uste dut beraientzat ere ariketa positiboa izan ditekela. Animatuko nituzke batez ere, modu alai positibo eta egoki batean, beraien egunerokotasunean lehen aipatu ditudan bakoitzak bere roletik ohitura horiek aldatu eta euskerari eutsi diezaioten, eta gero zergatik ez, egitura hau sorta ederra ere badegu 11 egun hauetan, eta agian euskeraldiaren aitzakipean zergatik ez hitzaldi interesen bat ikusi edo mahai inguru batetara joan edo itxiera ekitaldira, zergatik ez hortan ere parte har dezatela.